Migrazio prozesuak bidaia amaitu ostean bukatzen ez direla ulertuta, 2014ean Gipuzkoako oso sarrazakeriak urretxindorra egitasmoa sortu zuen. Programak mentoretza sozialean du oinarri eta pasaden urtean Mondragon Unibertsitateko ikusentzunezko hiru ikasle sosarrazakeriarekin harremanetan jarri ziren eta bertatik jaio zen urretxindorraren kantua ikusentzunezkoa. Gurekin izan ditugu Imanol Legarda eta Xabier Badiola kulturaria saioan. Imanol sosarrazakeriako kide da eta mentoretza sozialaren mundura gerturatu gaitu. Xabier Mondragon Unibertsitateko ikasle taldeko gaztetako bat da eta dokumental erreportaiaren prozesua nolakoa izan den kontatu digu. Esandako moduan, 2004an abiatu zen Gipuzkoan urretxindorra egitasmoa, baina Kataluniatik ekarritako ideia da mentoretza sozialarena. Zertan datzan azaldu digu Imanolek. Hemen sortu genuen 2004an Euskal Herri mailan, baina aurretikan ere Katalunian bazegon Rusiñol proiektua, azkenean proiektu hortan oinarritu garela hemen aplikatzeko, eta abiatzen da batez ere behar batetik. Guk sosarrazakerian lan egite dugu hainbat eremu desberdinetan, baina beti edo arrazakeria pairatzen duten pertsonekin edo migrazioarekin zerikusia duten egoerekin nun giza eskubideak ez diren betetzen. Eta ikusi genuen ez zegoela oso ondo babestuta migrazio prozesuetan dauden adin txikikoak, batez ere kasu honetan 10-14 urteko umiak, behin euren behar oinarrizkoak asetuta dituztenean. Hau da, osea, etxea, janaria eta horrelakoak dituztenean, konsideratzen da normalean ja, hori, euren beharrak asetuta dituztela, baina detektatzen genuen, alde batetikan, ez dituztela aukera berdinak beste umeekin alderatuta, adibidez aisialdirako, ondo pasatzeko, eta batzuet, horrek igual txorakeri bat dirudi, baina horrek kriston eragina zituen gero euren autoestiman, autoezagutzan, harremanak eraikitzeko momentuan ere bai, orduan, Kataluniako proiektu honetatik abiatuta, egin genuen nahi izan zen, hemen aplikatu mentoretza soziala proiektua. Dala, astean behin, elkartzen ditugu unibertsitateko ikasleak eta goi hezkuntzako ikasleak, voluntarioak direnak, eta bakoitza dauka bikote moduan 10-14 urte bitartean duen ume bat. Ume honek jatorria beste herrialde batean dauka, eta guri iritsi zaigu edo eskoletako orientatzaile taldeek gomendatu digutelako edo batzuetan gizarte zerbitzuetatik. Baina beti izan behar da umeak nahi duelako parte hartu eta familiak ere bai. Eta zer egite dute, pues astean behin hiru orduz arratsalde bat elkarrekin pasa. Printzipioz besterikan ez da. Baina denbora pasa horrek edo aizialdia elkarrekin disfrutatze horrek kriston onurak ditu bai umeauentzako, baita voluntario moduan dauden ikasleentzako ere bai. Gipuzkoan hasi eta elkarten eta instituzioen inplikazioari esker Bizkaia eta Arabara ere hedatu da proiektua. Pozik agertu da Legarda eta egitasmoaren handitzea haien lanaren sintoma dela ere adierazi du. Jo, ba, guretzako da pixka gure lana balioan jartzea, ze azkenean aurten gaude 9. edizioarekin eta esango nuke sosarrazakeriak daukan proiektuetariko sendoena dela eta kalidadezko proiektua dela. Ze azkenean Eusko Jaurlaritzak babesa eskaini digu eta benetan apustu handi bat egin du zabaltzearen alde, horregatikan orain zabaldu da Bizkaia eta Arabara beste elkarte batzuekin, Araban zehar errefuxiatuekin eta Bizkaian Fundazione Jakuria. Eta ikustea, bai administrazioek, baita besterako elkarteek, eta baita mentoretza soziala metodologia moduan erabiltzen duen koordinakundeak ere bai eman zigula kalitate zigilua, azkenean da ikustea benetako lan ez bakarrikan polita, baino baizik eta ere ona egiten ari garela eta balioan jartzen dela. Xabier Badiolak egin du doku erreportaia, beste bi ikaskiderekin batera. Haien gradu amaierako lanari balio arantzi bat eman nahi zioten eta karpen sozial bat egin. Hala gerturatu ziren sosarrazakeria elkartera eta urretxindorra egitasmora. Ba, hasiera batean guk planteatu genduna, ba, planteatzen ziren guri Jebelian, ba, erakunde hau enpresa batekin lankidetzan ipintzia, eta ba, enpresa batekin lankidetzan ibiltzia baino, ba, gure interes edo kezka edo erantzukizun sozialen
bagatxek erabaki gandun ba, gobernuz kanpoko erakunde batekin ba, lanean jartzia kontaktuan ipintzia. Orduan, hemen Euskal Herri mailan dozen pare bat erakundekin ipini ginen kontaktuan, eta holan errestasun gehien, ba igual, baliabide eta komunikazio aldetik, ba, errastasun gehien edo emoten zozkuna izan zan SOS arrazakeriak, orduan, ba, eurekin kontaktuan ipini ginen, eta interesatzen zitzaiguna guri izan, jakitea eurek, ba, zet behar komunikatibo zituzten momentu horretan. Lan hori guztia ikustarazteko eta mentoretza sozialaren figura ezagutarazteko baliatuko dute Urretxindorraren kantua izeneko ikusentzunezkoa. Hasiera batean barnera begirako funtzioak beteko zituen piezak, baina emaitza ikusita publiko osoarentzat eskuragarri jartzea erabaki dute. Bai, interesatzen zitzaiela eureri, ba, Urretxindorra proiektuan berri emotia, eta bereziki, ba, proiektu horren barruan sartzen zen jendiari transmititzia argi zetan datzan eta ze erantzukizun hartu behar zituzten hortan izan emoterakoan. Orduan, hori izan zen gure helburu nagusia. Bueno, lehen da bizi izan, bai, ja, proiektuan interesatzen jendiari transmititzia erantzukizun maila eta ba, Urretxindorran benetako ba, funtsa. Baina, bueno, azkenean Imanolek esan da behin bezala, ba, barne produktu biharrian, ba, erabaki dugu, ba, Urretxindorra proiektua bera entzutera emoteko tresna bezala erabiltzea dela. Mentoratza kasu bat hartu dute adibide ikusentzunezkoan. Elkarrizketa edo hitza dago piezaren erdigunean, baina saiakera berezia egin dute aurra eta mentorearen arteko harremana islatzeko. Gradua mailako lan honekin hasi ginenetik, ba Carlos eta bueno, onja ez dakit Ines lanean jarretzen da ben Inesek SOS, baina bueno. Ines Ugarte eta Carlosekin auki genitzun pare bat bilera eta ba, esan genetzen ia baseuan ba, proiektu honetan parte hartzera animatuko zen bikoterik. Edo norbait horan aproposa iruditzen jakuena agertu altzana gure dokumentaltxo honetan. Eta topau genduen ba, bideoan agertzen den bikote hau, eta guk hasiera batetikan hartu genduen erantzukizuna izan zen, alde batetik proiektua oso sakonian ulertzia, orduan eskatu genitxuan bai bolondresei emoten zaizkien dokumentuak, ez dakit, eureri emoten zaizkien tresna idatziak eta bideoak. Eta hori dana aztertu ostian, bueno, tokau jokun bebai aztertzia edo ondo ezagutzia eta harreman ona hartzia bereziki ba, bideon agertzen den bikotiakin. Lortzeko eurekin holako konpenetrazioa eta konfiantza, ba, gero lortzeko errazago ba, bideorako nahi genitxuan ba, bai erantzunak eta euren arteko bestakit interakzioa da pixkat hotza bezala. Baina ba, egun nahi genuna espresa usan euren arteko mentore eta mentoratuan arteko harremana. Egunerokotasunean, ba, aztian ziar bi ordu edo hiru ordu horietan biltzen dianean egiten dituzten ba, ekintzak eta euren arteko ba, bizitza. Lantaldearentzat ere irakaspen handia izan da ikusentzunezkoaren proiektua aurrera eramatea. Justo, nik uste dut Urretxindorran eta proiektu honen bat titulua izan daikela, ba hori ez, hartu emana. Ze, oso erreza da planteatzia ba, mentoretza bat, ba, mentoriak mentoratuari emoten dotzan hori dinamika hori bezala, baina ba, argi ikusten zan azkenean familiak, bai mentoratuak eta mentoriak jasotzen da biela, eta gu bai. Eta ba, geroz eta sakonago sartu, ba, geroz eta sakonago ezagutu gure protagonistak eta gure euren inguruak eta eurekin denbora pasatzia ala, ba, gu bai, eta bueno, Carlos eta SOS-eko beste lagun guztiekin ba, denbora pasagoa da, eurekin be horako harreman oso on bat sortu zen, eta ba, motivazio handia izan zen, ba, benetan ze, ba, produktu, ikusentzunezko produktu benetan sendo bat sortzeko, eta guk benetan genekagula kezka hori, benetan jendiak ulertu behar dau zedan Urretxindorra, eta proiektu honetan izan emoterakoan, betein behar dituzte
bia diran ba, puntua guztiak. Orduan guri kezka ekstra bat edo olako erantzukizun handiago bat eman zoskun horretanak. Urretxindorraren kantua dokumentala YouTubeko kanalean eta sosarrazakeriaren web atarian dago ikusgai. Hortaz gain, bolondresak bilatzen ari dira oraindik mentoretza soziala proiektuan parte hartzeko.